Zeinek utzi du txikia hemen? Gabon, Euskal Herria! Julian Jantzi naiz! Ongi etorri gure sekzio berrira, Guazeman 2.0 Pictures du izena, eta bertan denetik aurkituko duzue. Tragedia, abentura miresgarrien lekuko izango zarete, komedia, pasioa eta beste gauzatxo bat, bai horixe. Oinatzeako! Nire hortzak, gustatzen zaizkizue? Hemendik ariz bat ikustea. Izizate, goztilla! Desodorantia! Isildu zaitezte, hasi lanean! Eman plairi! Sartu tituluak! Baina nire aurrean ez zait ikusten! Astapotruak albo batean me cabe en la Rusia! Kendu hoik! Hola bai! Espok marikita utza da! Kapitaina, zure hitzoiek ez dute inongo efekturik niregan. Eta bide batez, nik Xavier Leteren diskografia osoa entzun dut, eta zuk etzenuke ez da abesti bat aguantauko. Ezaten den bezala ez dakak potroik. Xavier Lete, me cago en la leche que me han dau. Ez dakatela potroik, Oain ikusiko zu. Joder... Xavier Leteren diskografiatik abesti baten aukeraketa aleatorioa. Hala... Bai jauna, Xavier Leteren diskografiatik abesti baten aukeraketa aleatorioa. Volumen osora. Volumen osora. Xavier Lete alda. Zein da? Antxon Valverde, izorrai... Ze abesti zen. Ze abesti zen, Soraya. Bizkaiko txerriari jarriak. Antxon Valverde. Zenek aguantatu dezake hori. Gabon Euskal Herria, aber kuadrilla. Zein etorriko da nerekin Patagoniara. Nahi ez gustatzen zure programa. Nahi ez da ere, nahiago date el bote Carlos Soberana. Neu naiz Carlos Sobera. Zu Gari Cooper zara. Sobera da eta kitxo. 50x15 ere egin duen. Eta ni Mary Poppins bi. Patagoniara oraintxe bertan. Vale. Baina Estepan Aldami zorrekin. Estepan Aldami? Carlos Sobera naizela. Abai! Txarri, etorri honea. Ene naiz Carlos Sobera. Cago en la óspera bendita. ¡Piña, piña! Beste soberarik hemen, ba Kristo guztia Patagoniara!